Kaixo, nire supertxiki maiteak, zer moduz gaude, superbotereak azten eta azten, entrenatzen ziur nago baietz. Gaurkoan, gauzak lortzeko, prezia ordaintzeko prest zauden galdetzera natorkizu. Hau da, kromo batzu nahi baditugu, xoxak atera, diruakin eros daitezke eta prezio hori ordaintzen duzu. Baina badaude gauza asko bizitzan, beste prezio batzuk ordaindu behar direnak, alegia, denbora, esfortzua, eta horretarako prest gauden galdetzera natorkizu. Nerekin jarraituko duzu? Ziur nago baietz, goazen aztertzera zer egiteko prest zauden. Aurrera supertxikiak! Supertxikien 8. atalean gure superheroiak Mariak suhiltzaile izateko bere beldur nagusi bat gainditu behar du. Suari beldurra dio. Baina bere desioa lortu nahi badu, prezio hori ordaindu beharko du. Hau da, beldur hori gainditu beharko du. Saraketa ibaik 2 urtez aparatoa eraman behar dute hortzak ongi edukitzeko. Prezio hori ordaintzeko prest daude, bere gurasoak noski diru aldetik, eta beraiek, mina edo itxusi geratu daitekelako hasieran hor aparatu hori ikustea, ezta? Prezio hori ordaintzeko prest daude hortzak hobeto izateko. Nahi duguna lortzeko merezi dute prezio horiek ordaintzea? Desioa gure esku izateko ahalegin horiek egitea merezi du? Kirolean ona izateko asko entrenatu behar da. Demagun animaliei buruz jakin nahi badezu asko irakurri behar da. Ikasketetan emaitza onak izateko ikasi egin behar da. Lagun onak izateko zu zeu ere lagun ona izan behartzea. Antzerkia gustoko baduzu, lotxatia balin bazea, lotxa hori gainditzeko prest egotea alegia. Desio asko eduki ditzakegu. Eta horretarako denbora eta energia eskaini behar zaizkie. Eta beste alde ere, gauza batzuk alde batera utzi behar ditugu. Ez diegu hainbeste denbora dedikatu behar, adibidez, ikasi nahi badugu telebista gutxiago. Eta zuk, zer nahi duzu lortu? Ze prezio ordaintzeko prest zaude, edo zer baztertzeko? Elkar banatuko diazu hemen behan, denon artean ikusiko dugu merezi duela hainbat esfortzu, prezio edo energia hortara dedikatzea. Horrela, lortzen baititugu gauzak arreta, jarriz eta beste gauza batzuk alde batera utzita. Elkar banatuko dizkiazu? Asko gustatuko litzaidake. Ados? Aurrera supertxikiak! Let the children speak.